egunon guztioi eta eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik. Kaixo denei. Gaur egun garrantzitsua da Donostiarentzat, baina batez ere Donostiarentzat. Gaur Donostian euskara sustatzeko plan estrategikoa 2026-2026 aurkeztera gatoz. Eta baita datozen urteetan Donostia euskalduntzeko norabidea azaltzeko ere. Eta horretarako hiri gisa egin dugun bidea berrikusiko dugu. Donostiak euskararekin egin duen bidea. Eta batez ere, hemendik aurrera elkarrekin egin nahi dugun bidea irudikatuko dugu, Zelore. Barkatu, antolakuntzatik esan didate ez zuk ere hauek jantzi behar dituzula. Orain? Ez, bihar, ogia erostera joateko. Bai, noski, orain. Lore, mezketako hiekin etorri naiz, hopentxetuta dago, urrea. Look bat da, outfit. Bale, goitik esan didate. Bale, goitik esan badute. Eta, bueno, bai, esai oso mesedez, bideo bat jarri behar dudala, eta bideoa ikusten duten bitartean jarriko ditu dela, bale? Bideo bat jarri behar dula, eta horren bitarten jantziko dituela. Ja, eske... Barkatu, Bai. Ja. Baietz. Baiet zer? Bideon bitarten jatzeko. Bale, eskerrik asko. Hasta ezer. Jarraitu ezaket? Bai. Eskerrik asko, Lorea. Agur. Barkatu, Askotan esan dugu Donostia euskararen hiria dela, baina gaur ideia hori ez dugu iraganeko izenburu gisa hartu nahi. Gaur ideia hori berriro piztu nahi dugu. Gaurko Donostiara ekarri nahi dugu. Ai mugikorrak! Norena da? Gaurko Donostiara ekarri nahi dugu. Haindanak izututa hor. Biharko Donostiara begira jarri eta Donostiar guztion artean aktibatu. Az dadila beraz, ekitaldia. Aurrera bideoa. Donostia beti izan da hiri bizia, itsasoari begira hazitako hiria. Auzo, kale, plaza eta pertsonek osatutako hiria. Donostiaren istorioa euskaraz idatzi da betidanik. Euskara Donostiaren part izan da beti. Hiri honen arnasa, oroimenaren oinarria, nortasuna. Euskarak Donostian oztopo asko gainditu batzuetan isildua. Etxe barruan entzutera mugatua. Euskara bizirik mantentzea zen erronka. 70 eta 80ko hamarkadeetan euskara berpiztu zen Donostian. Ikastolak zabaldu ziren, euskaltegiak sortu ziren, kaleetara zabaldu zen. Euskal kultura eta hezkuntza euskaldundu ziren, Donostia bizi berritu zen. Etzen goizetik gauera gertatu. Etzen berez etorri, gaur garena, gure aurrekoek egindako bideari esker gara. Izan zirelako gara, garelako izango dira. Azken hamarkadetan, euskarak aurrera egin du Donostian. Gaur, Donostiarren bi herenek euskara hitz egin edo ulertzen dute. Inoiz baino donostiar gehiagok euskara hurbiletik bizitute. Baina ezagutza ez da nahikoa. Hizkuntza bat erabiltzen dugunean bizi berritzen da. Entzuten denean, erantzuten denean, lehen hitzean agertzen denean, egunerokoan erabiltzen denean. Donostia aldatuz doa. Garai berrietara egokitzen da. Anitzagoa da. Mugikorragoa. Digitalagoa. Globalagoa. Gaurko Donostiak ere euskalduna izan behar du. Erronka honi aurre egin behar diogu. Hiztun aktibo bilakatuz eta euskararen ezagutzatik erabilera jauzi eginez. Erronka kolektiboa da. Donostiar guztion erronka. Hemen jaio direnena, beste nonbaitetik etorri direnena,
Euskara etxean jaso dutenena. Ikasten ari direnena. Erabiltzeko pausoa ematen ari direnena. Donostiarra izatea Donostia barrenean sentitzea da. Donostiarra izatea Donostian bizitzea da. Donostia bizitzea euskaraz bizitzea da. Plan bat behar dugu. Norabide bat behar dugu. Aukera bat behar dugu. Donostia euskaldunagoa egiteko. Donostia biziago bat egiteko. Donostia denon artean egiteko. Donostiarrak izateko. Euskara hitz eginez, Donostiarra sentitzen naiz. Nirekin euskaraz egin mesedez. Euskara etorkizunaren hizkuntza da. Euskarak Donostia ulertzen lagundu nau. Euskara zaintza hurbilago egiten du. Donostiar naiz eta euskaraz egin nahi dut. Egin ditzagun elkarrekin Donostia euskalduntzeko urratsak. Bideoak ideia argi bat utzi du. Euskara Donostiaren parte izan da, bada eta izan behar du. Azken hamarkadetan euskararen ezagutza zabaldu eginda. Donostiar askok dakite euskaraz eta beste askok ulertzen dute. Eta hori, zorionez, lorpen handia da. Baina orain beste jauzi bat egin behar dugu. Euskara gehiago entzun dadin, gehiago erabili dadin eta Donostiar gehiagorentzat bere eguneroko hizkuntza izan dadin. Ezagutzatik erabilerara, aukeratik ohiturara eta asmotik ekintzara. Horretarako, erronka honi aurre egiteko dator Donostian euskara sustatzeko plan estrategikoa. Hurrengo hamarkadetako bide horria, baina batez ere hiri osoari luzatutako gonbita. Eta plan honen nondik norakoak azaltzeko gurekin dugu Donostiako alkatea Jon Insausti. Aurrera, Jon. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri. Poza ematen du areto hau bete-bete eta ikustea. Egia da, kalean baino freskoago egongo garela hemen, zalantzarik ez daukat, baina pentsatzen dut ere gaur partekatuko dugun edukiak ere badukala bere biziko interesa. Oso politak izan dira, hemen aurretik ikusi ditugun bideoak, dotoreak, nostalgia puntu bat bazeukaten ere. Oroar txuloak izan dira ez, saretan egongo baliranik hola laik ez, holako atxegin dut emango nioke. Baina, egia da, hemen zaudeten askok, euskalgintzan jarduten duzuenok, euskara normalizatzen, euskara teknikariak, badakizue geure lana ez dela beti horrela izaten. Gordinagoa ere izaten dela, gauzak diren bezala. Azkeneko 6 urtean, alkate ardurak hartu aurretik, euskara eta kultura zinegotzi izan naiz, eta nik gaurko eguna bai aprobetxatu nahiko nukeela, Euskal Herri guztiko euskara zinegotzi, euskara teknikari, eta baita ere oroar euskalgintzari omenaldi txiki bat egiteko. Ze aitortuko dizuet, gaurko egun honetan, neure asmoa dela, plan honek dauzkan nondik norakoak aurkeztea, baino nire asmoare bazan hitzaldian maila pixka bat ere altxatzea, ez? Horretarako, pentsatu dut, importantea zala geure egunerokotasunean erabiltzen ditugun horrelako hitz tekniko eta potoloak ere identifikatzea. Eta egia da, biziraupenak beti esaten dula, ez? Sormena piztu egiten zaizuela, egia da euskalgintzan sormen handia badugula, baina batzutan ere eskuetatik jun egin zaigu sormen hori. Zerrenda bat egiten hasi nintzen, gaurko hitzaldi honetan hitz teknikoiek txertatzeko, eta aitortuko dizuet, zerrenda oraindik ez dutela bukatu. Ze, hasi nintzen pixkat arekin, ez? Arnasguneak, importanteak ditugu, arnasgunetatik babesgunetara salto egin dezakegu, edo ariguneak ere baditugu. Eta
hor 3 horiek betetzen baldin badituzu, administrazioan lortu dezakezu euskarazko atal izatea. Hemen zaudeten batzuk, horrela zaudete izendatuta. Gero, hitz egin dezakegu, hizkuntza eskakizunari buruz, oso polemikoa dan gaia, edo derrigortasun datei buruz. Hitz egin dezakegu ere, lan hizkuntza edo zerbitzu hizkuntzari buruz. Inkestak egiterakoan Donostiarroi galdetzen digutenean nolakoak garen, komplikatuak gara oso, baina batzuk dira euskaldunak, beste batzuk dira ia euskaldunak, eta zortea duena izaten da euskaldun osoa. Laneko estresa gutxi balitz, etorri zaigu ere estres linguistikoa, gure bizitzara. Ez degula paisaia linguistikoarekin nahastu behar. Itzultzaile neuronala etorri zitzaigun, bizitza erraztera, baino adimen artifizialak irentsi egin du bapatean. Euskaraldia etorri zitzaigun, Aho Bizi, Belarri Prest, korrika kulturala ere hortxe daukagu. Oso gogokoak ditugu geurean, euskara zerbitzuan pilotajeak, dana pilotajen bitartez egiten dugu, euskara normalizatzeko. Ondo ateatzen zaizkigu gauzak, programa bihurtzen dira, baino dena pilotajen bitartez egiten dugu. Auzoetan euskara batzordak dauzkagu, eta zorionez bagera elkartea badugu hori sustatzeko. Euskaltzalen topaguna ere badugu, Euskalgintzaren kontseilua, oldarraldia, baino guk hobe pizkundea, baikortasunetik hobeto egingo diogu aurre erronkari. Herrieta ere egiten digute, nork ez du jaso, behatokiaren gutun bat, herrieta eginez, kexei ere erantzun egin behar zaie, AB ere hor daukagu, AEK ere, sistema eta alternatiboak danok daukagu tokia, Euskalgintzan, zalantzarik ez, ondo informatuak egoteko, eta nahik hemendik ikusi dut, Irutsulo, Gaztezulo, enpresa bidea ere hor ditugu, informazio zorrotza eta zehatza jasotzeko, izen handiak, Euskalgintzan, Kike Amonarriz, Jon Sarasua, Jurre Baso, gure barruak astintzeko, eta gero dauzkagu programa eta ekimen mordoxka bat. Lehenitza euskaraz, Donostia antzerkisaria, importantea oso, kursoan zehar aurrak aparkatzeko parketarrak ekimena, orain da partea datorrela, oporretan euskaraz, eskaintzen dugu ere, trebea denak daukagu ere bertxotan, ke es metodologia, ke es, hau da, kirol eta entrenamenduetan euskara sustatzeko plana, importantea ere, hemen gainera asko ikusten zaituztet, kirol mundutik etorri zaretenak. Bestalde jarraituta, ongi etorri DBH-era, urte zaiak izaten dira eta, eskolatik antzokira, eskaintza intensua nahi duenak, hortxe dauka, bilintzen menda, berari asko ikastaroak, jakina, hemen ikusi dituzuen kolektibo guzti hauek euskalduntzeko, eta ekimen importantea, bideoetan ere azaldu dana, euskaraz barra-barra. Hauek dira, gaur hola azkar batean egin ditudan hola ekimenen errepasoa, eta ziurrenik ere ez dira geure euskal ekosistema, euskalgintzaren ekosistema, ez dira sikiera 100% izango. Beraz, ez dut imaginatu nahi, datozen 10 urte hauetan, zenbat gauza sortu behar izango ditugun, euskara normalizatzen jarraitzeko. Eta, umorea umore, hor dago, baina nik aurko egun ere aprobetxatu nahiko nuke, azpimarratzeko, gaur urrats bat aurrera egingo badugu izango dela, aurretik askok ibili egin dutelako. Eta gure 10 urteko lan premisa, haiek ibilitakoaren gainean eraikin nahi dugu, zalantzari gabe. Esan bezala, 2026-2026 plan estrategikoa dugu gaur aurkezteko, eta guretzat plan bat baino gehiago hau ibilbide bat edo ardatz bat da. Jarraitzeko horrelako brujula edo lan ekimena. Eta aurretik aipatu bezala, hau ez dugu guk bakarrik egin, eta ez dugu bakarrik egingo. Egingo dugu erakundeekin, egingo dugu ikastetxekin, kultura elkartekin, kirol elkartekin, merkatariekin, enpresa pribatuekin, gizarte guztiarekin erabat. Sarak aipatu du, askotan esaten dugu, horrela sinisten dugulako, horrela pentsatzen dugulako, baina egia delako Donostia euskararen hiria da. Eta euskararen hiria izaten jarraitu behar du. Horrela da, ze Donostian 3 pertsonetatik 2 euskaraz hitz egin edo euskara ulertu dezakete. Hau da, 146 gara euskaldunak eta 121 ia euskaldunak. 84.000 personak daukate Donostian euskaraz hitz egiteko gaitasuna. Eta horrek ondo adierazten digu, Donostiak euskararekin eta euskarak Donostiarekin lotura sakona eta zuzena duela. Eta hementxe, Donostian eman dira euskalgintzaren inguruan mugarririk handienak. Hemen sortu zen lehendabiziko ikastola, Donostian. Lehendabiziko bertso txapelketa hemen, Donostian ospatu zen, edo bestalde, kulturai lotutako mugarri handienak ere Donostian bertan ospatu izan ditugu. Honek iraganetik orainera ekartzen gaitu, baina honetan guztian beti egon da zerbait presente. Eta hori da Donostiartasuna, Donostiarra izatea. Ez da bakarrik
hiri bateko hiritar izateko eta bizitzeko modu bat da. Familian, etxean, lantokian, kirolean, kulturgintzan, merkatariekin, zure egunerokotasunean. Eta horretan guztian, beti egonda presente, donostiartasun horretan, euskaltasuna. Eta geure asmoa da, donostiar zarela esaten duzunean ere, euskaldun izango zarela ere aipatzea. Iraganetik orainera, zein da gaur daukagun argazkia, zorionez, Donostian ezagutza asko zabaldu da. Asko zabaldu da, eta Donostian, inkesten arabera, alaxe esaten digute, donostiarrek, 67% euskaratik gertu bizi du bere egunerokotasuna, bere bizitza. Hori, abia puntu potentea da, baina gauzak argi esan da. Hori da hemen iraganean apustu sendoak egin zirelako. Herri honek erabaki zuen, duela hamarkada batzuk, bere gizartea euskaldundu egingo zuela administrazioaren bitartez eta hezkuntza sistemaren bitartez oro har. Eta horrela izan da urte askoan. Pauso sendoak eman ditugu, orain salto egitea tokatzen zaigu. Baina horrek adibidez, utzi digu gurean, gaur gaurkoz, hezkuntza sistema guztia kontuan hartuta, 70%-ek D ereduaren alde egiten dutela. Eta hori lehenengo hezkuntzara jaisten baldin badugu, 81%. Beraz, abia puntu sendoa egiten zaigu. Baina, geu ere konstiente gara hori nahikoa ez dela. Orain arte, euskararen ezagutza beti dikotomia bat bezala erabilizan dugu. Euskaraz badakizu edo ez dakizu. Baina hori ez da nahikoa. Guretzako gaitasuna euskaraz eroso aritzea ezinbestekoa da. Ze euskaraz jakin dezakezu, baina zure gaitasuna nahikoa ez baldin bada aurrez aurre duzun erronka sozialari aurre egiteko, zuk ez duzu euskararen autu egingo. Azkenean beti jotzen duzulako erosoen zauden hizkuntzara. Eta guri tokatzen zaiguna, eta plan horrek horrela jasotzen du da, euskaraz eroso sentituko diren hiztun gehiago sortzea datozen hamarkadetan. Eta datuek arlaxe diote. 67%k bizi du euskara gertu, egunerokotasunean. Baina kale erabilerara jaisten baldin badugu datu hori, 15%ra jaisten da datua. Beraz, geure asmoa bada, eroso sentitzen diren hiztunak edukitzea, eta euskararekin gozatu eta errex partekatuko duten hiztunak lortzea. Eta hori ere, euskaldun oso konsideratzen garen hoi, geure izaera horrela identifikatzen dugunei, tokatzen zaigu ere geure txipa aldatzea. Orain arte ere oso exigenteak izan gera beti, euskara etzekitenekin edo ikasten ari zirenekin. Egia da azkeneko urtetan, exigentzia hori txalotzera pasa garela. Agurire tokatzen zaigu geure txipa aldatzera. Esan behar dugu, plan honek pixkat astindu egin gaituela euskara zerbitzuan, geure asmoa etzalako aurreko planen horrelako jarraipen bat egitea, salto bat eman nahi genuen, ze azkenean geure gizartea erabat aldatu egin da. Gu geu aldatu egin gara, geure lehentasunak, geure arazoak aldatu egin dira, baita ere geure konversazioak, leheno ez genuen hitz egiten adimen artifizialari buruz, ez genuen geure burua zaintzeari buruz hitz egiten, ez genuen ez da ere, pantaiak etengabe bikiratzeak zer ondorio ekarriko dituen, horri buruz ere ez genuen hitz egiten, eta horretan guztian, euskara ere egon behar du, hiztegi berria sortuz, baina baita ere naturaltasunez konversazio horietan ere euskarak egon behar du. Geure hiria gerozetan hitzagoa da, 2016ko hiria ez da gaurkoa, eta gaurkoa ez da 2026ko hiria izango, hirian hitza da gurea, geroz eta hizkuntza gehiago entzuten ditugu geure etxetan, geure kale edo auzoetan, plazetan, baita ere lantokian, edo kiroldegian, edo zein lekutan. Eta tendentzia horrek gainera jarraitu egingo du, zalantzari gabe. Globalizazioa daukagu, uniberso digitala, migrazio fluxuak aipatu bezala, geure sozializatzeko manerak ere aldatu egingo zaizkigu, eta geure ohiturak ere jakina aldatu egingo dira. Eta horretan guztian, guri tokatzen zaiguna da, aldaketa hori onartzea, hobe dugu onartu, eta euskarare hor sartu. Eta erdigunera eraman, eta guk ere jakin, datozen 10 urteetan, zer egin behar duen euskarak hor egoteko. Guk galdera hori erantzuteko egin duguna izan da euskara aldatu. Orain arte beti gorkotasunari begiratzen genion, eta geure buruari galdetzen genion. Zer egin behar dugu euskara normalizatzen, Donostia euskalduntzen jarraitzeko. Eta hainbat lan ardatz, ekintza, helburu ateratzen zitzaizkigun. Eta horien egindako ariketa beste bat izan da. Goazen gure buruari galdetzea, nolakoa izango den 2026an aurkituko dugun gizartea. Nolakoa izango da 2026ko Donostia, edo nolakoak izango diran 2026ko euskal hiztunak, edo beste modu batea. Nola nahi dugu izatea guk euskal hiztuna 2026an. Galdera hauek egiteko,
hainbat prospekzio egin ditugu, horretarako SIADeko lagun izan dugu ibilbide honetan, eta informazio hori guztia ekintzetara eta ardatzetara jisteko, Elhuyarrekin batera, hainbat dinamika egin ditugu, Euskararen Kontseilu Sektorialarekin batera. Eta hemen lanean eta ekarpenak egiten egon zareten persona asko ikusten zaituztet. Eta azkenean geure helburua da, plan honen helburua bada, euskal hiztunak lortzea, euskal hiztun horiek alduntzea eta komunitate sendo bat osatzea. Eta gaur, hemen zaudeten personak, erakundeak, komunitate sendo hori osatzen duzue, zalantzarik gabe. Galdera horietatik guk 7 erronka edo lan lerro identifikatu ditugu. Bata da, ulermena orokortzea, ezinbestekoa dugu, azkenean ulermena orokortuta euskarari eusteko aukera gehiago izaten dugu, hizkuntza aukera handitu egiten da. Bigarrena da, euskaraz eroso sentitzea, honek erabateko harremana dauka ezagutza eta gaitasunarekin. Hirugarrena da, familia transmisioa, etxeko transmisioa, azken finean etxeko hizkuntza ama hizkuntza bihurtzen da, eta hori da hizkuntza eragilea, hizkuntza eragiletik gero ikasiko dituzu gainontzekoak, euskaratik ikasiko duzu gero gaztelania, ingelera, frantsesa edo dena dalakoa, baina garrantzitsua da lehenengo hizkuntza hori, euskara izatea gainera, 2036ko gurasoak zorionez izango dira, eskolan edo administrazio hori eskerrere euskaldundutako personak. Beraz, guri tokatuko zaigu ama hizkuntza hori, familia transmisio hori bermatzea. Arnasuguneak, laugarrena, arnasugune sendoak edukitzea, hor daukagu administrazioa, udala bera, Donostian, hezkuntza sistema, baino berriak identifikatzeare dagokigu. 5garrena da, migrazio fluxuak, jakina, etorri berriak, nola gerturatu donostiar berriak, bizilagun berriak, euskarara. 6garrena, gaztei fokoa jartzea, 0-16 urte bitarteko aisialdia osoa bere osotasunean euskaraz izatea. Azkenean, egia da, euskara hizkuntza bihurtzen dela edo bihurtu degula, eta guk erronka daukagu orain hortik ateratzeko. Eta 7garrena eta importantea, motivazioa. Euskara komunitateen parte egiten gaituela sentitzea, baikortasunetik, pizkundetik, kontseiluak aipatzen duen bezala, diskurso baikorrak eta positiboak gauzatzea. Eta horretarako badauzkagu, nahikoa erraminta. Euskaldunen 80% inguruk adierazten dute, ezinbestekoa dela aurrek eskolan euskara ikastea, edo beraien aurrek euskara ikastea. Horrek etorkizun hobea bermatzen dielako. Eta guztia, jakina, guk bakarrik ezin dugu egin, plan honek ez du bakarrik euskara aldatuko, horretarako zuek behar zaituztegu, gure hizkuntza bitxi honetan honi gobernantza deitzen diogu, nik nahiago izaten dut aliantzei buruz hitz egin, aliantzak indartsuago eta eraginkorrago egiten gaituzte, baina egia da ere, udalak lider behar duela izan, baliabideak baditugulako eta eredu ere izan gaitezkelako. Zerbitzari publikoen, udalean zerbitzari publikoen, 80% badauka euskara eskakizuna, aitortua, eta euskaraz lan egiteko gaitasuna du. Zerbitzua emateko euskaraz gaitasuna badauka. Hau da, lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza, aurretik aipatu bezala, bermatuak ditugu. Ia Donostiako udalean. Baina guk hori guztia zuekin nahi dugu egin. Eta hemen batzuk ikusten zaituztet, adibidez, Maite Balmase da, edo Donosti Shopeko arduraduna hemen zaudete, euskaraz barra ekimena badugu. Horri esker, Donostian 1600 dendetan, horretik ikusi duzuen pegatina horri esker, badakigu leku batera sartu eta lehen hitza euskaraz egin dezakegula. Hemen ere, Ainorgako ordezkariak ikusi ditut, Ainorgan, etxeak eraikiko dira, baina argi dugu, hiria egitea ez dela bakarrik etxeak eraikitzea. Komunitate bat, sendotzeare badela, eta horri esker, Ainorga arigune ekimena martxan jarri dugu. Ainorgara etorriko diren bizilagun berriak, euskalduntzeko edo komunitatean, geure komunitatean sartzeko. Bestalde, dena aipatu dut KES, hemen ikusi ditut, Kemen, Arraun taldeak ere ikusi ditut, Fortuna ere hemendik zebilen. Entrenamenduetan kirolean azkenean emozio asko dago, geure egunerokotasunean, horre taldetxoak komunitatea sortzen da, eta guri hizkera hori zaintzea tokatzen zaigu. Eta honi esker gainera, jende askora hurbiltzen gara. Hau da, egunerokotasuneko gauzak, gauza txikiak, baino gero, inpaktu handiak izaten dituzten gauzak. Eta gero ere, hemen ikusten dut zinemaldiko taldea, uste denok horrelako ilusio puntua hartzen degula, sail ofizialeko filmak azpititulatuak daudenean, euskaraz azpititulatuak daudenean,
horrek ere arrotasuna ematen digu, ezta? Txikitik handira, horretan guztietan zuen laguntza ezinbestekoa zaigu Donostiako udaletik plan aurrera eramateko. Eta azken finean, plan honetan guk nahi dugu Donostia euskaldunagoa, jakina, biziagoa, kohesionatuagoa, komunitate sendoa daukana zuei esker, eta anitza horrela izango delako, baina aniztasun horretan euskarak ere bere tartea behar du izan. Akorduan dut, duela urtebete luze, Santelmo Museoan ginela, jakin aldizkariak bere aldizkaria zahar berritu egin zuela. Estetika berri bat eman zion eta etorkizuneko helburuak aurkeztu zituen. Banatzen zuten merchandising edo opari guzti hauetan zehar, hainbat esaldi zeuzkaten horrela idatzita, eta horietako bat Katixa Agirrerena zen. Berak zioen edo idatzita dago, kontatzen ez bazara, kontatzen zaituzte. Horregatik da importantea geure burua behin eta berriz kontatzea. Ezinbestekoa da, geure iragana behin eta berriz kontatzea, ezinbestekoa da ere, jakina, oraina kontatzea, baina datozen 10 urteetan ere, nor izango garen edo nor izan nahi dugun kontatzea ere ezinbestekoa. Izango da guretzat, Donostia euskalduntzeko. Eta Donostia euskalduntzeko, esan bezala, gaur urratsak eman nahi ditugu, eta urrats guzti horiek zuekin batera eman nahi ditugu. Neri hemen utzi dizkidate, alpargatak, kontua danik 46 daukadala, ez da oin erraza, ez ditut jantziko, oingoz, baino zalantzarik ez daukat Donostia euskalduntzeko bidean topo egingo dugula. Beraz, eskerrik asko guztioi, eta bidean ikusiko dugu elkar. Bai, bat, bi, hiru, ba. Ongi etorri ekitaldira. Donostian Euskara sustatzeko plan estrategikoa 2026-2036. 2026, tokitan da hori oraindik. Puf, ez pentsa. Anik! Nire isla zinela uste nuen. Eta alatxe naiz?
Ispilu batek nola funtzionatzen duen azaldu behar dizut. Batak egin, besteak kopiatu, zuzurek abuz jarduten ari zara. Agian zerbait berria dudalako zuri kontatzeko? A ber, orain benetan, nortzara? Patrizia zara, ezta? Praktiketan hasi behartzen langile berria. Oso ondo egiten duzu euskeraz Kazeresekoa izateko? Ez, enaiz Patrizia, eta enaiz Kazeresekoa. Bide batez, kanpoko jende askok oso ondo daki orain euskeraz, Harritu egingo zinateke. Egia da garai batean pentsat... Bare, badakit. Lanean jarraitu behar dut, jende pila bat daukat hortzain. Esango jazu nortzaren? Zu naiz, hemendik 10 urte barru. Ispiluaren alde hau 2026 urtea da. Txantxa ona. Ez da txantxa, badakizu ez garela bat ere bromazaleak. Abenduaren 28an telefonoa itzaltzen dugu eta etxean gelditzen gara. Nola dut izena? Joana Maritorena Intxausti duzu izen. Bueno, dugu izena. Non jaio nintzen? Donostian. Bueno, hori oso erraza asmatzen, Gipuzkoar asko jaio dira Donostiako ospitalean. Ostiral batez arratsaleko 7:04. Forcepsarekin. Eta badakizu amak aldiro gogorarazten digula forcepsarena. Tira, eta badakizu ze keinu egiten duen, hori gogorarazten digunean, ez da? Ai, ama. Bale. Eta zertara etorri zara? Ba begira, ideiarik ere ez dut. Ai, agian zure gogoak inkontzienteki deitu nau? Egia esan azkenaldian asko pentsatzen ari naiz 2026 urtean. Plan estrategiko bat aurkeztu behar dugu gaur bertan, datozen 10 urteetan burutuko dena. Udalean egiten dut lan. Bai, badakit. Bueno, ja, zuk ere bai. Ez, ni ja ez. Ez? Bota egin zaituzte? Naute? Gaituzte? Utzi egin dugu. Utzi. Zertzara, motza? Nork utzi nahi du funtzionario lanpostu bat? Dantzari izan nahi duen batek. Ausartu egingo naiz? Benetan? Bai. Kaka eginda, baina ausartu egingo zara. Orduan ez dut Donostian euskera sustatzeko plan estrategikoaren eraginkortasuna gertutik jarraituko. Hainbeste lan egin ondoren? Ikusiko duzu, jakina baietz. Nola? Udalean lan egiten ez badut, nola ikusiko dut planaren eraginkortasuna gertutik? Ba, emaitzako beren ikusten diren lekuan. Kalean. Kalean? Bai. Begira, nik egunero ikusten dut. 2026 urtea da. Eta euskararen transmisioa ziurtatuta dago. Benetan? Benetan. Euskaldun hiztun gehiago daude esparru guztietan. Eta lehen euskara urrun sentitzen zuten herritar asko euskarara hurbiltzen ari dira. Eta kanpoko jendeak ere euskara haiena dela sentitzen du. Wow. Eta zer gertatu da arnasguneekin? Ba, beheranzko joera eten eginda. Orain euskarak eta euskal kulturak askoz ere prestigio handiagoa dute. Guzti hori egia da edo ni pixkat animatzearen diozu? Gogoratzen duzu, gazteleraz hizketan hasten ginen bakoitzan, amak ze esaldi esaten zigun, ez da? Joana, euskeraz! Eun osoa berdin! Si es que no me hace caso! Euskeraz! Guraso guztiei etengabe entzuten zitzaien esaldi hori. Ba orain, ez diot esaldi hori nire alabari esan behar. Alaba bat daukat! Bai. Nola? Bai. Noiz esatea pentsatzen zenuen? Tira, kontoratuko zinen momentua iristen zenian. Bueno, baina aurretik jakin da, prestatzen joan naiteke. Prestatzen joan. Favore, niska, hortarako ez dago ezer prestatzeko. Alferrik izango da irudikatzen duzun guztia. Dantzaria eta ama izatea posible da? Noski. Nola? Larri xamar. Tira, kendu xamar. Larri. Eta jarri oso bat aurretik. Oso, larri. Vale. Zoriontsu zara?
jarri oso bat horri ere. Oso zoriontsu. Urduri zaude, Pixkat. zergatik? Datorkidanagatik. Badakizu niretzat oso garrantzitsua dela alaba Donostia Euskaldun batean hasiko dela pentsatzea. Badakit. Itxaropen pixka bat eman ditzu entzuteak. Joana, oso harro nago zutaz. Egiten ari zaren saiakera bakoitzaz. 2026an nian naiz, 2026an zu hori izan zinelako. Itxaro idazu, ze zure gana noa. Harro nago zutaz. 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 Idatzin nuen beste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin, ez dut gehiago Aro badago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzez zure gana noa. Aro badago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzez zure gana noa. Kantu triste batekin. Bihotzak josi ditugun notaz nota, festibalak anekdota, gauak ja eguna jota, imaginatu hau azken hau balitza, hori da bizitza. Jon, zer esango zenioke 2026ko Jonin Saustiri? Esango nioke, adituek ala diotez, 2026ra jartzeko ondo elikatu behar garela, mugitu egin behar garela, eta geure burua zaindu egin behar dugula, euskarare akaso ondo elikatu, mugitu eta zaindu egin behar dugula, eta horretarako gaurko ekitaldi hau urrauts importantea izan dela. Eskerrik asko. Eta zue guztiok? Zer esango zeniokete 2026ko zu horiei? Pentsatu eta hausnartu. Gaur egiten duzuen horren isla itzuliko dizue ispiluak hemendik 10 urte barru. Ez ahaztu inoiz. Aro badago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzez zure gana noa. Aro badago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzez zure gana noa. Baina aldatu gara, hau da oraingo etapa, milakatuko ditugu, zurrunbiloak ematen. Aro badago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzez zure gana noa. Aro badago Txalo bero bat mesedez. Ze polita neskak.
Umoretik eta emozioetatik ere mezu asko eman daitezke eta gaur argi geratu da euskararen erabilera eguneroko egoera txikietan jokatzen dela. Lehen hitzean, keinu batean, denda batean, lagunen arteko elkarrizketa batean edo dakienari erabiltzeko aukera ematean. Hor egiten da Donostia, hor egiten da euskara eta hor egiten gara donostiar. Plan honek dio Donostiaren euskalduntzea ez da pertsona bakar baten, erakunde bakar baten edo sektore bakar baten lana. Eragile publikoak, euskalgintzak, ikastetxeak, kirol klubak, kultur eragileak, merkatariak, udal zerbitzuak, auzoak eta herritarrak denok egiten dugu. Edo denok gara honen parte. Eta denok hori irudikatzeko orain argazki kolektibo bat egingo dugu. Ez da erresa izango, baina ni saiatuko naiz zea fundamentu pixka bat jartzen duten eta lortzen dugu. Egingo dugu kontzertuetan bezala, nola jartzen nahi hemen eta tipo selfie, honea etorriko dira argazkilariak, mesedez, nahi bezute igo, eta horratzeti zaudetenak ere igo nahi bezute, orain da momentua, eta egingo duguna da. Hartu zuen eskuorria, importantea da, ze argazki bat egingo dugu eskuorria hola parean dugula, eta bestea goran. Erresa da. Ingo deuna da, denok sartu alizateko gerturatu behar gara orduan. Jon nebezu erdian jarri eta dantzariak jonen ondoan mesedez, eta beste guztiak eskuorria eskuan dezutela, barruruntz hori, zuen hilaran bertan, txak, alde zuten gehien, ze bestela etxeatek abituko. A ber, pegatu, hortxe danak. Barrua. Hori da, alde zuten gehiena. A ber, argazkilari... Handikan pixka geixo posible bada. Horti bai, hori. A ber, zemuz orain. Arrapatzituzu edo beharrezu? Edo pixkatatzeago jarri igual. Bai. Eske ja oso peguta da ere, naroa ze, Naroa etzea jarri behar? Bai, gaude gutxo gara bera? Venga, bai, nimentxe jerko nez. Ez bera izatatzen, ez importa. Baina, eskuorriak oin hemen. Hemen. Petxuan. Venga, jarri. Nik ezakat. Hemen etzen jerko naiz. Prest dagoenean esan eta eskuorriak gore igoko ditugu. Bale, orduan orain, danak eskuorriak gora. Hori, jarra. Anizurekin. Hori da, horpegia tapatu gabe edo alde zutena. Bai, isilik. Baten bat txiste bat botane badu. Listo? Ba, eskerrik asko. Ez mugitu. Etzatea berriro eseriko, ze guai mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugu. Neko grazioso zaudete bendanak horre, pega jende. Benetan, ea bezut inoiz ikusi, guai dau. Baina esker, zertako esai guai merri altxatzeko, zaka zentzurik. Orduan, guai mokadutxo bat hartzeko aukera izango dugu, hau azkarren goet. Bueno, esan bezala, gaur orkestu duguna, ez da amaiera bat, hasiera bat baizik, gaur urrats bat eman dugu, eta mendik aurrera beste asko etorriko dira, eta bukatzeko, egin ditzagun elkarrekin Donostia euskalduntzeko urratsak. Eskerrik asko denoi etortzagatik. Aurrea. Esker. Bezain txixen naintinak itian, hauen zuten dinak egon errespetian. Gentia dahi bezala funtsian, ebentxe aibekida denak itzalian. Arginatza maitia ez duk den erremana, zumaitek ikusirik turrentzian ez remen errespetian.